Bera, Orkatz Goenaga da, Urola Erdiko Mankomunitatearen ingurumen zerbitzuko arduraduna. Maiz izan dugu gurean Orkatz entzule moduan, eta gaurkoan azalpen lanetan. Esan digu, 2011ko krisiak eraman zuela hondakinen inguruan lan egitera. Orduan sartu zela Urola Erdiko Mankomunitatean lanean, eta berak dio, Gipuzkoa laborategi erraldoi bilakatu zenez, garai hartan hondakinera alorrean buru-belarri sartzea beste erremediorik ez zitzaiola geratu. 14 urteren ondoren dio, oraindik zer aldatua, zer ikasia, zer berritua, eta zer sakondua badagoela, eta ondorioz ez dela behintzat oraindik gai honekin aspertu. Hondakinen sailkatzetasen kalkuluak hondakinen kudeaketan duen eraginaz galdegin da dio, hau dela egiten dena balatzeko adierazle nagusia, eta lortzen diren datu horietan azaltzen direla islatuta herritarren joerak, gizartearen ohituren gorabeherak, ekonomiaren joerak, eta herritarren eta politikarien kontzientzia edo kontzientzia eza besteak beste. Gaineratzen du datu hauen atzean badirela gordetako beste adierazle implizitu batzuk ere. Inpropioekin eta azpigituren eraginkortasunekin edota materialen fluxuarekin zerikusia dutenak esaterako. Orkatz Goenagari ondoko galdera hau erantzuten saiatzeko eskatu diogu. Zer nola kalkulatzen da gaur egun sailkatze tasa Euskal Herrian zehar? Hau Orkatz, ongi etorri aurtengo jardunaldietara eta mila esker gaur gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Zuei. Bueno, egun denoi, eta eskerrik asko begi elkarteari, konbidatzeagatik, itzaldi hau ematea. Ez da zuzenki nire gaia, baina nire gaia nik egite duten lanean datuak garrantzi ikaragarria daukat, ezta. Eskatu zidaten Euskal Herriaren argazki bat ateratzeko. Nola egiten ditugu, nola publikatzen ditugu, nola ateratzen ditugu datuak, estadistikak nola egiten ditugu. Eta, bueno, ni saiatu naizena da, hondakinen, ez, masa eta materia fluxu bat egiten dauden informazioarekin, argitaratzen den informazioarekin. Orduan, bueno, aurrera tatzeiteko, egingo dut, bueno, diapositiba eta nire elkarrezketa saiatuko naiz batera juten, baina nire diapositiba ez kaso gehiagirik egingo. Egingo dut laburpen azkar bat probintzi bakoitzetik, zen Euskal Herria muga handi batekin iparra hego banatuta dago, baina aparte hegoan probintzia bakoitzak bere egiten ditu gauzak. Iparraldean Euskal Herriko hiri elkargoa daukagu, eta bera da eskumena duena, eta bera da ematen dituen datuen jabe eta arduradun. Gero ikusiko ze datu ematen ditu. Egingo dut banaka-banaka, zeren daude bi probintzi nahiko eredugarri dienak, eta gainontzeko hirua, beharra handia dauzkate edo aldatu beharra handia daukate. Eta bukaeran, egingo dut fluxu hori, ez? Ikusiko dugu, gai gehan fluxu hori egiteko. Al revés. Bueno, Arabatik hasiko gea, probintziak ez nekin nola ordenatu, eta alfabetikoki ordenatu dituz. Bueno, Araban, Arabako bere foru aldundiaren webgunean atal bat dauka, eta atal hortan azaltzen dira hondakinen datuak. Txosten moduan agertzen dira, txostena inventarioan daude, gainontzekoak ere txostenak dira, egokiak iruditzen zaizkit ere, begiratu ditut, baina ez ditut aztertu aurkezpen honetarako. Txostena bikaina da, esan nahi dut. Ematen du trazabilide osoa, biltzen denetikan, tratatzen denera, eta gero lortzen dian produktuetara, eraginkortasunak azaltzen ditu. Puntu bat, hola, aipatzearen impropioena, ez dira lagartzen, impropioen informazioa, eta iruditzait garrantzitsua dela. Eta azkenekoa, ja nota emateko, 10 edo 11 lortzeko, modu bisualago baten, txostena beharren modu bisualago baten, gerogo ikusiko dugun beste probintziat egiten moduan, aurkeztuko balitu, baina izango zen, bikainaren bikaina. Bizkaia egiten du Arabaren berdina, txostena berdina da. Nahiko antzekoa, trazabilidade oso agertzen da itxuraz, baina gero datuetara sartzen bagea, badaude kontrasan handiak. Hiri hondakinak ez direnak daude, edo azalpen garbirik ez daukaten hondakinan frakzioak daude, adibidez bat denetarik,
Ez, denetarik eta sekulako tona pila. Ez dakigu zer da. Ez dakigu hondakin batzukin ze gertatzen den, volumen handikoak ere sekulako tona mordoa dauzkate, baina volumen handikoak errauskaioan bukatzen ez dutenak ez dira inbeste, orduan jakin egon nuke zer gertatzen den horiekin. Eta bueno, badauzke eztabaidatzeko moduko datuak. Bestela, berdin, txosten formatoan dago, eta diferentzia da, txosten formatoan da, webgune propio badauka, eta webgune hori oso erakargarria da, baina hor azaltzen dian datuak deskargatzen baituzu, eta egiten badeu, gero ingo duen bezala, hondakinen gaikako bilketa tasa kalkulatzen badeu, hemen azaltzen danaretik oso desberdina da. Ezta? Hemen hau da bereien web horri, eta bereien web horrien arabera, 153 gaika biltzen du Bizkaiak. Gero ikusiko duzen bat biltzen du. Gipuzkoa. Gipuzkoak ere dauka Foru Aldundiaren ingurumen sailaren webgunean atal txiki bat. Atal hortan txostenak daude. Txostenak ez, datuak daude, datu gordina daude, estel batean jaitsi itzazkezu. Sekulako estela da, hori ulertzeako egunero estel hori behi dagoen berdezu. Baino bakarrik bilketako datua daude. Ez dago trazabilitatik. Biltzen duguna badakigu zen badan, ez dakigu zer impropio ditun, ez dakigu nora doan, ez dakigu zer eraginkortasun daukan planta horrek, ez dakigu planta hortatik ateratzen denean, zer dan. Ez dakigu, bakarrik bildu dena dakigu. Hortaz aparte, karakterizazio bat du, diputazioak egiten dulako 4-5 urtez behin, karakterizazio bat errefuxiarena, eta horrekin ikusi dezakegu, zenbataineko hondakin frakzio bakoitzetik zenbat biltzen du, baina kalkulu guztiak norberak egin behar ditu. Foru Aldundiak ez ditu ematen. Ematen duna datuak gordinean. Eta, Euskal Herriko hiri elkargoa ez du daturik ematen. Esaten du zenbat tona bildu dituen denera, zenbat bildu dituen gaika, zenbat bildu dituen errefuix moduan, eta kitxo. Ez du besterik ematen. Webgunean atala bera bilatzeare kosta egin zitzaidan asko, ez dakit, igual nire ezina zen, baina etzen erresa izan aurkitzea nun zeuden datuak, eta datuak zeudenak ere zian txosten moduan aurkezten ditu, baina gero da kontzientziaziorako esku horri bat, eta ez du informazio handirik ematen da. 2024ko daturik ez dago, 2023koak daude. Eta, Nafarroa Arabarekin batera eredugarri bezala jartzen dut. Webgune propio bat dauka, hemen azpian agertzen dena. Lotuta dago Nafarroako hondakinen planera, eta webgune guztiak helburu bat du. Planak ezarritako helburuak betetzen diren edo ez argitzea. Hortarako ematen ditu informazio guztia, zer bildu den, zenbat impropio dauden, nola tratatu den, tratamenduaren ondoren ze material atera den, informazio asko. Oso bisuala, momentu batzutan gehiagizkoa, informazio gehiagi pantaila berean, baina, printzipioz, jarraitu horreko eredu bixara hartzen dut. Eta datu guztiak deskargatu itzazkezu estel formatoan, beste zerbait egin nahiko bazenu datu horiekin ere. Nahiko eskuragarri, oso errez bilatzen da. Eta gero guztu ditzean sankei diagrama, ez duen ezagutzen, hor deskubritu dut, baina ez da lortu reproduzitzea gaurko datuekin, nahiz eta saiatu nahi zen. Azkenen, ematen dizu, material fluxua, Nafarroko hondakinen material fluxua. Ze bildu den, hori ze plantatara doan, eta planta bakoitzetik zer ateratzen den. Eta, oso modu bisualen eta grafikoan ikusten da. Hobetu beharrekoa, ez dakit datuak ematerako garaian hobetu beharrekoa, baina impropioekin zer gertatzen da. Impropioen datuak ematen ditu, adibide bat, Nafarroako mankomunitate batek organikoan, 28ko impropio maila du. Impropio horri faktor de kalidad izeneko kalkulo bat egiten dio, ez nula garbi ikusten nola lortzen duen faktore hori, eta kentzen dio organiko osoaren 0,08. Hori da penalizazioa daukana.
inpropioak ehuneko 28 izateko. Legera bagoaz, ehuneko 25 gorako inpropio mailakin, hori ez da organikoa. Hori errefuxia da. Orduan, organiko bezala kontatzea, baina hori ez dakit datuekin daukan zer ikusia edo kudeaketa motarekin. Eredu gisa, lehen esan bezala, Araba eta Nafarroa. Nafarroa ikusgarrigoa da, kanpotik, errezago edo herritarrentzat bisualagoa da. Erresago ulertu duzu nun dagoen Nafarroa eta nora jo nahi duen edo zenbat ari dan lortzen o zenbat ari dan ez lortzen. Baina datuak oso antzekoa dira bai Araban da bai Nafarroan. Konpostarena. Eskatu ziatela aipatzeko konpostarena kalkulatzen duten herrialde bakoitzak. Konposta. Autokonposta eta auzokonposta. Tokian bertan kudeatutakoa. Bueno, ez dago, Gipuzkoak bai ematen du nola egiten duen, gero eztabaidatu nezake luze, kalkulo mota hori, egokia edo desegokia den. Gainontzekotan bai dago lotuta parte hartzen duten familia kopuruekin, baina ez dut garbi ikusti nola kalkulatu duten. Araban bai dago aipamen bat, aipanatzen du zuzenean fogo izenarekin. Bizkaian ere bai aipatzen da, kontabilitatean agertzen da. Ez Bizkaian da aipamena dago, baina ez da kontabilizatzen. Gipuzkoan kontabilizatzen da eta kalkulatzen da. Parte hartzen duten familia kopurua, hori fiskalizatzen da, noeztan, beste kontua da. 2,8 pertsona kalkulatzen da familiko estadistikoa, datu estadistiko bat, eta 80 kilo biztanle urteko. Ulertzen da, 40 diala organikoa eta 40 diala inausketa edo egituratzaile edo material osagarria. Hola kalkulatzen da. Bueno, nahi denak diskutitu ezala, hau egokia da noezten. Ni sartuko. Lapurdin ez da aipamen egiten, eta Nafarroan kontabilizatu egiten du aipamen txiki bat. Nola kalkulatzen den, baina ez dago formula zehatza. Hemen lotzen dute parte hartzen duten familiko puruarekin, baina gero ez dakigu familiko purutik kilora nola pasatzen den. Gipuzkoaren antzera, Gipuzkoak ematen du datua, ez? Nerea jarriko dute adibide, Urola erdian. 1.500 bat pertsonak egiten dute, 1.500 bat pertsonek egiten dute konposta. Gu fiskalizatzen dugu aldiro konposta egiten duten ez duten egiten? Ba ez dakigu, zehazki, 1.500 horiek konposta egiten duten. Dakigu, behar organikoa kudeatzeko modu bakarra hori denean, konpostera horiek estimatuta daun abiaduran betetzen diren edo ez. Voluntarioa den tokietan, zinezkoa da, guk ez daukagu modurik jakiteko pertsona horiek konposta egiten duten edo ez duten. Orduan, egiazkoa da, 1.580 piku pertsonak egiten dela konposta urulardean. Nik ezin de jakin, ziur, ala da nik. Eta, azkenekoa, ez? Honekin bukatze de saiakera egin dut, Ogazen Euskal Herri guztia bateratzea, dauzkagun datuekin, eta ikusiko dugu, datuak homologarria dien, edo ez. Tratamentu datu datan, ez daude, datu askotan, ikusiko dugu nun baitan unez. Araban datu guztia daude, hemen jarri ditut, hainbat ondakin, hau pilatu behar izan dut, zedean, probintziakoitzak izen desberdinak jartzen dizkio, batez ere dira garbigunetik bildutakoa, golioa, pilak, ehunkiak ere, hau erdi zientzia fikzioa egin dut, Bizkaian ulertu dut txostena irakurrita, berrera biltzea atalan azaltzen dena, dala ehunkiak biltzeko edukiontzian bildutakoa, baina ez da ziur. Eta volumen handikoak ere, Gipuzkoan, berrizen ere eman komunitatea noa, guk atezate biltzen ditugu volumen handikoak. Volumen handikoekin batera doaz etxetresna elektrikoak. Ez beti, baina batzutan nahi. Garbigune iristen dianean, sailkapen bat egiten du. Berrera bilgarria dana, berrera biltzera doa. Birziklagarria dana, birziklatzera doa. Eta ez bat eta ez beste di joana, errefuixera doa. Badao aurre sailkapen bat, eta alere, volumen handikoen erdia errefuxera doa. Orduan, ez dakit beste probintzitan,
Ez dakit Gipuzkoan bertan ere, guk nola sartzen ditugu datuak. Beste mankomunitatean nola egiten duten, ez dakit, baina ikusita errefuxiera zenbat volumen handiko dijoazen Gipuzkoan, antzera egiten ditugula ulertu ezaket. Ez dakit besteetan ala gertatzen den. Txostenetan, datuak ematen dinean, hori ez da saltzen. Orduan, baina nik hartu ditut dauden datuak. Lehen esan dako ez, Bizkaiak 153 biltzen du gaika. Bueno, 157 iritsi da. 153, 157tik 153, ez daki nola iristen den. Beraiek azaldu beharko dute. Lapurdi, Baixen Nafarroan da Zuberoan, dakizkigu gaika 32.000 tona bildu zituztela, eta errefuxiera 81.000 tona juntziela, 28ko gaikako bilketa. Beste datuarik ez daukagu. Eta Nafarroan datu guztiak. Euskal Herri osoan, 157 gaika biltzen dugu. Bueno, ez nuke esango datu txarra denik. Eta tratamenduan, hor ja galdu gara. Gipuzkoak ez du daturik. Ez dakigu. Ez dakigu zer egiten du, bere tona guztiekin. Lapurdi Baixen Nafarroa da Zuberoan, berdin, ez dakigu zer egiten duen, bere datuekin. Nafarroa bai, Aragone bai, eta Bizkaian gauza batzu bai, beste asko ez. Orduan, fluxua egin daiteke? Nire ustez ez. Ez, datu asko ez daudelako argitaratuta. Eta beste asko, falta zeigulako kontzeptuak batzea. Kontzeptu bera kontabilizatzea modu berean. Hori da, falta zeiguna. Eta eskatu zioten azkarra egiteko, igual azkarra egiteko joan naiz, ez dakit. Aztu zait azkeneko diapositiba, eskerrak ematekoa. Holako isil entzuteagatik, eta hauxe izan dena. Ez dakit galderaren bat edo inor badaukan. Ez dakit hau kablea oso luzea, daukat estea. Nik bat badaukat, ez jakintasunetik fluxua diozunean zertaz aizten. Ni ez dela matematik zalantzan. Bai, bueno, a ber, materia printzipioz ez da desagertzen. Bai, eraldatu egiten da. Eta gu biltzen deunen kilo bat organiko eta konpostatzera eramaten deunen ez dugu kilo bat konpost lortzen. Bai, hor tartean daude, prozesuak. Batzuk ur asko evaporatu ingo da, hor masa galduko da, eta gero atako dugu konposta, erdia edo 160 konpostaterako dugu, eta beste zati bat izango da, material osagarri hori ez dena konpostatu, eta seguna galbaetik pasata gero aterako duna. Hoi dena, zenbat kilo bakoitzetik bildu dan, nora joan dan, ze plantetara joan dan, eta planta hortan pasaduen prozesua pasata, igualtzegu prozesua, ze material desberdin atea dian. Zenbat kompost, zenbat egituratzaile, zenbat masa galdu duen, hoi, bai. Zakit inioi bere provintzia datuak ikusita edo datu falta ikusita renderen bat edo ofertaren bat edo zerbait sortu zaion. Hemen gauden guztien artean. Bai, momentu bat. Nik uste beste arazo badaukaguna fake eta buloen garai honetan da transparentzia falta batez ere ontzi harinen plantetan. Hau da, hor badaukagu karakterizazioak guk egiten dugun bilketaren ingurukoak, baina tratamentuaren ondoren datu falta nabari bada. Behintzat ez da gizarteratzen datu hori, hau da. Bertara eramandako ontzien ze kopuru birziklatzen da, zenbat doa valorizatzera, zenbat doaz beste tratamentu batzutera. Hau da, faltan botatzen dana da, zuk esan dozun fluxu horretan, azken bide hori. Ze azken finan, asko edatzen ari dan feikero bulua da, zertarako banatu, ez da? Hain garrantzitsua denean banatzea. Bide hortatik, Nafarroak bai ematen ditu datu horiek, Arabak ere bai, bueno, igual material ez, baina bai ematen du datua, eta Gipuzkoak ez zetu lertzen zergatik ez dituen ematen. Gipuzkoak baditu datu horiek. Badauzka eraginkortasuna, plantarena, ontziarinena, legazpikoa eneko
70ekoa da, eta urrinetakoa ehuneko 75eko eraginkortasuna dauka, oda sartzen danaren ehuneko 75 birziklatzen material batera doa, eta ehuneko 25 errauskailura doa. Holaxe. Eta gero ehuneko 75 hortan, materialez nola saltzen duten, badauzka Gipuzkoako Foru Aldundiak datu horiek. Gero, material horrek dauka beste gestore bat, azkeneko buruko gestorea. Hori Gipuzkoatik kanpo dago, eta horko datuak ziurrenik ez dira inerresa izango lortzea. Baina, bueno, guri dagokiuna bentsat, hau da, Legazpi eta Urnietako plantetatik zenbat material ateratzen da, ni uste, gaina datu edukita, publiko egin beharko litzakela. Baina ez da egiten. Zergatik? Ba, ez dakit. Agian beste planta batzutako ere bai eman behar duelako. Ez dakit zergatik. Bestalde, eskatuko bagenitu eman imarko lizkiguke. Bai, nik aipatu nahiko nuke gako bat eman dezula baita ere organikoaren auto eta auzo konpostaren gaian, eta gu udaletikan hortan ja ohartuta ginen, eta aurten bukatu berri dugu autokomposta egiten duen guztiei jarraipen bat. Eta erabaki dugu gutxienez 4 urtean behin, hau da legegintzaldiro jarraipen bat egitea. Eta hori Garbitania enpresa publikoaren bitartez egin dugu, 2 hilabetetako lan bat, parte hartzen duten guztiei deitu, bertara jun, eta helburua badeu etorkizun batean hori mekanizatzea, eta ez soilik bisita presentzialen bitartez, baizik programa baten bitartez hori egin alizate ordu, niretzako badagako hori. Eta auzo konposta ere, etxolak berritu inditugu, eta denei parte hartzaile guztieri berriro udaletikan pasa, jarraipena egin, eta behintzat datu zehatza jakin. Gero zuk horrezatezun bezala kalkul hori, 80 kilo, 2,8 hori ja, urrengo pausa izango da, baina behintzat jakin errealitatean zenbat famili ari dian parte hartzen. Eta nik uste badala maiztasunez egin beharreko lan bat. Eta gero datu hau dagokienian, guk beti esan du baita de jauzi bat eman berdala, kilo biztanleko ere datu horietara ere pasa beharko ginatekela. Bai, kilo biztanleko ez dut egin ariketa, baina bai, azkenen homogeneizatzeko modua da, ez? Normalizatzeko datu bat, eta konparatu alizateko Bizkaitar bat, eta Gipuzkoar bat, Arabar bat, edo dana alakoa. Hoi nahi eta nahi ez egin behar du. Datua konparatzen dugu, fluxua bat planteatzen dugu momentuan, bai, edo konparaketa bat planteatzen dugu momentun, eta nahi ez egin behar da. Bai. Eta konpostaena, berdin, hortik hasi behar du. Datua zehatza ezpada hasierakoa, alperrik da formula. Nahi ezun formula honen aplikatutare, zuk ez bali makizu zen jendek erabiltzen duen auzo konposta alperrik egia dena egiten. Baina horrek baliabideak eskatzen ditu. Hoi da gauza. Bai. Hemen gauden artean beste komentariorik, galderarik. Ba, etxean edo blogoan edo pantaiaz bestalde zaudeten hoi txanda orain, ez dakite jazki hortza den. Ni hemen aizeari hitz egiten bezala sentitzen naiz. Kaixo Gorka, galdera bat, esaten nahi da, errausketa tratamendura eramaten dira, hondakinak datuak daude. Gorka? Bai, jazki, aurrera, orain ondo ikusten zaitugu. Vale, galdera badago online, Amonda Arainek galdetzen du, ea errausketa tratamendura eramaten diren hondakinen datuak bal dauden. Baditu, baina ez ditu argitaratzen. Bizkaiko txostenean bai agertzen dira, diskutigarria da gero hiek nola tratatzen dituen, baina agertzen dira, eta ez dago beste errauskailurik Euskal Herrian. Bai, bi horietan, Bizkaia bai ematen ditu. Gero, behai egiten duten interpretazioa edo gukin dezakeguna, desberdina izan daiteke, baina datu hor dago. Gipuzkoak ez du ematen daturik. Hori esan dezuna ez esan izenun. Badula datua eta eman barko lukela. Bai, eta nola interpretatu dezakegun datu hori esaten dezunean ze aize atzetik esan nahi ez. Ba, leheno esan deuna ez, 37
Nahi kalkulatu dut, behien txostenetik aterata gaika honeko 37 biltzen dute. Baina gero, 37-tik 53 iristen dira nolabait. Zergatik iristen dira honeko 53? Basa nahi dutelako helburutik gertu daudela. Baina helburua ezin da kalkulatu norbean nahi duen bezala. Bai? Eta errauskailura sartzen dana, legeak esaten dizu zer erabili dezakezun birziklatu modun, metalak eta, daude lau txipitxapa, baina ez bereiek jartzen duten guztia. Hori da kontua. Ez dakite online beste galderarik ez omen dago, eta, mila esker, orkat, xalo bat, orkatzentzat.